Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, zenide maiteok, gaur milagrosaren eguna ospatzen dugu. Tridua egin dugu geure parrokian 3 egunez, egon gara gaurko egunarekin kontatuta, egon gara berari eskerrak ematen diogu, hemen egon garalako, 3 egun hauetan, eta laguntza eskatzen diogu datorren urtean ere, elkarrekin bildu gaitezela, eta elkarrekin ere ospatu dezagula tridua. Eta beraren laguntzarekin, Ama Birjinaren laguntzarekin, presta ezagun geure bihotza, geure anima, eukaristionetan parte hartu alizeteko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Jainko jauna, emaguzu zeure zerbitzarioi gorputzarimetako osasuna, eta Maria beti Birjina doatxua laguntzaile dugula, atera gaitzazu bizitza honetako ilunaldietatik, eta eraman zeruko zorionera gozatzera. Zure Seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Apokalipsia liburutik, ni Joanek beste seinale handi eta harrigarria bat ikusi nuen zeruan. 7 aingeru 7 izurriterekin. Azken izurriteak ziren, aieta burutzen baitzen jainkoaren zigorra. Ondoren, itsaso antzeko zerbait ikusi nuen, zut nahasiriko kristaleskoa, eta kristaleskoa itsasoaren ondoan, piztia, beronen irudia, eta izenaren zenbakia garaitu zutenak zutik. Jainkoaren zitara zituzten eskuetan, eta jainkoaren zerbitzari Moisesen eta Bildotzaren abestia kantatzen zuten. Bai handiak eta harrigarria zuk egina, oi jauna jainko algustiduna. Bai zuzena eta leiala zure jokabidea, oi herrien erregea. Nor ez zuri begirune jauna, nor ez goretsi zure izena, zu bakarri zara santua, herriak oro etorri eta zure aurrean auspestuko dira, zure salbamen asmoa agertuko baita. Jaunak esana, bai handiak eta harrigarria zuk egina, oi jauna jainko ahal guztiduna. Bai handiak eta harrigarriak zuk eginak oi jauna, jauna guztiduna. Kanta jaunari kantu berria, egintza harrigarriak egin baititu. Garaipena eman dio bere eskuinak, bere beso santuak. Bai handiak eta harrigarriak zuk eginak oi jauna, jauna guztiduna. Bere garaipena ezagutarazi du jaunak, bere salbamen ekintza agertu nazioen aurrean. Ez da ahaztu bere maitasunaz, Israel herriari dioen leialtasunaz. Bai handiak eta harrigarriak zuk eginak oi jauna, jauna guztiduna. Egin beza horro itsasoak eta bertako guztiak, munduak eta bertan bizi direnek. Egin beza txalo ibaiek, pozo oihua aho batez mendiek. Bai handiak eta harrigarriak zuk eginak oi jauna, jauna guztiduna. Jaunaren aurrean badator eta lurra epaitzera, justiziaz epaituko du mundua, eta zuzen bidez herria. Bai handiak eta harrigarriak zuk eginak oi jauna, jauna guztiduna. Aleluia,
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Izan leial eriotzaraino dio jaunak, eta garaipen koroa betiko bizia emango dizut. Alleluia, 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 Alleluia. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zien ikaslei, eskua erantsiko dizuete eta erasoko, sinagogetara eta kartzelara eramango zaituztete, eta regeen eta agintarien aurrean zuzenduko nigatik. Aitormen egiteko aukera emango dizue horrek guztiak, hartu gogoan ez duzuela zeuen burua nola defendatuko kezketan ibili beharrik. Nik adieraziko dizuet zer eta nola esan. Eta zuen etxaietako inork ez du zuei aurre egiterik edo erantzuterik izango. Zeuen gurasoek eta zenideek berek, aideak eta adizkideek berek salduko zaituztete. Eta zuetako zenbait hilko. Guztiek gorroto izango dizuete nigatik, baina ez duzue buruko hile bat ere galduko. Iraupenaren iraupenez lortuko duzue bizia. Jaunak, esana? Iraupenaren iraupenez lortuko duzue bizia. Kristau bizia edo fede bizia danok dakigu ez dela erreza. Ez da erreza. Fedearen bideetan ibiltzea kontrakorriente bada gaur egun. Garai batean akaso igual errezago izango zen gizartearen laguntzak, laguntza handia zalako. Baina gaur egun ez da erreza. Bai? Eta zailtasun horiek bi alderditatik edo bi lekutik ikusi ditzazkegu. Eta zailtasun horiek ez dira zailtasun etxaiengandik datozen zailtasunak, ez. Baina bi zailtasun hauek aipagu nahi ditut. Zailtasun bada mundutik jasotzen dugun hainbat eskaintza. Eskaintza horietako bat izan daiteke zeure burua begiratu, utzi besteak, zeure buruari honegin eta aurrea. Eta kristauok badakigu hori ez dala hala. Geure burua behitu baino lehenuo, besten burua ikusi beharra daukagu. Jesusek hala erakutsi digulako. Hainbat proposamen ez digute laguntzen. Baitare beste zailtasun bat etortzen da gure barrutik. Naiz eta jangoikoaren seme alabak izan, badaude gauz batzuk guregan ez digutenak laguntzen. Batzutan pereza izaten dugu mesetara etortzeko, otoitz egiteko, karidadea egiteko, eta zailtasuna sentitzen dugu horrere. Baina bi zailtasun hauekin bizi beharra ditugu. Ezin ditugu hauekuko eta aurrea, ez? Bizi egin behar ditugu hauekin. Eta nola bizi dezakegu bi zailtasun edo bi alderdi hauetan guri presioa egiten digula. Jangoikoaren graziarekin.
Ez gaude bakarrik, inoiz ez gera bakarrik egongo. Eta hori ez dugu sinisten. Eta hor pena da. Kristauok jangoikoaren graziaz konfiantza osoa ez eukitzea. Eta hor da gure lana. Jangoikoaren grazia dana dezake. Gizonaren edo gizon emakumeen askatasuna askotan usten du jangoikoaren grazia geldirik. Eta hor, jangoikoak ezin du ezer egin. Baina, hor dago geure salbamena. Grazi horretan dago gure salbamena. Evangelioak dio, iraupenaren iraupenez lortuko duzue bizia. Zenbat eta zenbat aldiz aitu izan dugu gure jangoikoari, zure sinismenak salbatu zaitu. Eta hori da, fedea da jangoikoaren maitasunaren erantzuna. Fedea izten malin badegu, maitasun hori edo grazi hori itxiko zagu, eta gu bakarrik egongo gara bizitzan, jangoikoaren laguntzari gabe. Eta hori ez dugu nahi. Gaur gure jangoikoari hori eskatzen diogu. Geure fedea indartu dezagula, eta geure fedearekin eta graziarekin egin dezagula aurrera. Fede bizitza eder eta zail honetan. La vida de fe muchas veces no es fácil. Podemos intuir diferentes presiones, entre comillas, para dar pasos atrás en la vida de fe. Unas veces podemos sentir unas presiones del mundo con invocaciones o con presupuestos como esto. Hija, pues, preocúpate de ti y deja a los demás que vivan. Olvídate de los demás. Vete de vacaciones, que está muy bien. Pero nosotros no andamos en esos presupuestos, no andamos en esas ideas. Nuestro bienestar sabemos que está en el otro. Su bien me hace a mí bien. Por lo tanto, si quiero buscar mi bien, si quiero buscar mi bienestar, si quiero buscar mi plenitud, tengo que darme a él, tengo que darme a ella, para que la felicidad, el bienestar de esa persona influya en mí. Y luego hay otra presión de nosotros mismos hacia nosotros. Muchas veces sentimos pues pereza, ganas de no dar pasos, ganas de no tener ganas de rezar, de hacer lo que tengo que hacer. Y eso también es una presión que no ayuda al ámbito de la fe, a la vida de fe. Aparte, pues hay otras historias, otras presiones que también existen, pero que ahora no quiero mencionar porque me quiero centrar en estas dos, que son presiones no moralmente malas, pero que el resultado con nosotros no es bueno, nos aleja de lo que somos hijos e hijas de Dios. Y ahí está el Señor, con la gracia del Señor. La gracia del Señor todo lo puede. Y en eso nos tenemos que creer todo, que la gracia del Señor es lo más bonito que tenemos en nuestra vida y con lo que todos nosotros deberíamos de morir. Porque muchas veces la gracia del Señor, la libertad del ser humano anula esa gracia. Y no, la libertad del ser humano tiene que estar para enriquecerse de esa gracia y crecer humanamente y divinamente. Pues hoy le pedimos al Señor que nos dé la fe de los apóstoles que creyeron sin ver, que dieron su vida sin saber a dónde les llevaba. Pues esa fe inquebrantable, que nos haga crecer,
que nos haga unirnos más a ella y sobre todo al Padre. Aita ikusi ezinaren irudi eta jangoikoaren maitasunaren agerpen den Jesukristori egingo dizkiogu gaur geure eskariak. Jangoikoarekin adiskidetu dituzun herri guztiek nartean bakea sendotu dadin, eska dezaiegun jaunari. Gizakien arteko harremanetan zuzentasuna eta solidaritatea nagusi daitezen, eska dezaiegun jaunari. Gerrak eta gogorkeria baretu eta herrien garapena handitu dadin, eska dezaiegun jaunari. Zuk bezala behartsuenen alde eginez, jangoikoaren erreinua hots egingo duten profeta eta misiolariak izan ditzagun, eska dezaiegun jaunari. Zu maitatuz eta elkar maitatuz, zuregan jangoikoak nahi bezalako zenitartea egin dezagun, eska dezaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Edeinkatu azu jauna, zeru lurren jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau. Lurra indarrak eta gizakeren lanak sortua. Hau sengo zaigu, betiko zorinaren ogi. Bedeinkatu azu jauna, zeru lurren jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau. Matxo indarrak eta gizakeren lanak sortua. Hau sengo zaigu, betiko zorinaren edari. Nideok, egin dezagun otoez guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Zure seme bakarraren gizatasunak lagun dezaigula jauna, Birjina Gandi jaiotzean amaren osotasuna gutxitu ez, baizik eta zagaratu zuenak, geure bekatu kutsu guztitik libra gaitzan, eta geure opari gai hau zure gogoko egin dezan. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Ezkerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri ezkerrak amatea jauna eta guzti santu jainko alguztidun beti erekorri. Eta zu bedenkatzea eta gorestea Maria beti Birjina doatxuaren jaia ospatzen dugun egun honetan. Berak sortu du Espiritu Santuaren egitez zure seme bakarra. Eta birjinatasunaren ederra galdu gabe, berak eman dio munduari betiko argia. Jesukristo gure jauna. Honen bitartez aingeruek zure handitasuna goresten dute, zerutar espiritu eta boterek zure ospe adoratzen, goiko indar eta serafin doatxuek zuri auspez agur egiten, postasun bera baititu zerutar guztiak elkartzen. Onarrezazu jauna, haien gorezpenekin bat egin ditzagula guk ere geure kantu hotxak. Santu, santu, santua, Diren guztien jainko jauna, Osana, Osana, Osana zeru goienetan. Berekatu jaunaren izenean datorrena. Osana, Osana, Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren itorri.
Egitzazu bada santu gardauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu, eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak manez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau, nire, oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zerra da. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta balkezkatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen ditugu Retolaza familian hildako zenide guztiek, Manolito, eta baitare Milagrosako kapera eduki duten zenide guztiek. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegeren argitan. Erruki zakizki guarren gu guztiok betiko bizia eritsi ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginato atxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gortzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zure jainkoa ital guztion horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun, gure aita zeruetan zerana. Santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazutziten taldigan erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakea gurogunotan zure errokiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorinaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet neure pakea ematen. Begira zure lizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaio zu lizari pakea, eman batasuna, errak bizibeizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaio zue alkarri pakea. Hangoikoaren bildotxa,
zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jainkoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hona hemen jangoikoaren bildotxa, hona munduko pekatua kentzen duena, zorion txua jaunaren maira deituak. Baina zezuz bat, eta zendatzen. Hor zaude Jesus, aldarean, ordena izaitu, bihotzean. Hor zaude Jesus, aldarean, ordena izaitu, Egin dezagun otoitz. Jainko errukitsua, emaiozuk hemena geure izate auloni. Egizu zeure semearen ama gorezten dugunok, beronen otoitzean lagunduaz, atera gaitezela geure gaiztakerietatik. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, tridu honen azken eguna
ospatzen dugu, edo azten dugu. Andre Maria mirarigilea, Jangoikoaren ama zerazu, eta bere ama izateko mirarien mirariaz, ederra egin zintuen Jangoikoak, gorputz eta anima. Hau posa gurea zuain ederra ikusten zaitugulako. Baina batez ere, hau posa gurea Jangoikoaren ama zaren hori, gure ama ona zaitugulako. Gainera, zure eskuak mirariz betea dauzkazu guri on egiteko. Guri Kristau bizitzan laguntzeko. Guri bizitza honen ondoren zeruratzeko. Zu guretzat hain ona zarela jakinda, eskean gatozkizu orain ere, triduo honetan badakigu, eskatutakoa emango diguzula. Ama zaituguta. Ama maite Maria, guztiok zure babespean gorde gaituzu. Gu ez gara askotan konturatzen, baina hala ere zu beti geure begira bizi zara, geure beharretan laguntzeko, eta triduo egun hauetan gurekin egon zara. Eskerrik asko. Gure artera etorri zinenean eskatu genizun guztia eskatzen dizugu berriro. Azken agur egiten dizugun une honetan, zuk lagunduta, Jangoikoaren grazian bizi gaitezela guztioi. Maria, sortzez garbia, egizu otoitz zure gana gatozenen alde. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedeinkatua zerazu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko fruitua Jesus. Santa Maria, Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzako orduan. Amen. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedeinkatua zerazu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko fruitua Jesus. Santa Maria, Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzako orduan. Amen. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedeinkatua zerazu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko fruitua Jesus. Santa Maria, Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzako orduan. Amen. Nere ama txilastana, ni zuretzat arnazu, lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu, lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu. Bedeinkatua izan beti zeure garbiera, zeure ederrez alaitzen da jainko altxu berbera. Zuri zeruko erregina, zuri Virginia Maria, eskaintzen dizkizugu gaurtik bihotz anima bizia. Guta zerruki zaitez, ez gaitzazu arren utzi, gure ama txit maitea. Jauna zuekin, eta bedeinka zaitzatela Jangoiko alguztidunak, aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Agur Jesusen ama, Virginia maitea, agur itxasoko izan, dizbina zailea. Agur zeruko egozki, poskidaz betea, agur bekatarien, kaia eta estalpera. Agur bekatarien, kaia eta estalpera. Baina zugandik alde,
bihotzak ezin du zure gana dijoa, zugan bizi nahi dut. Virgin paregabea, bedenkana zazu, agurra manerea, agur, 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 agurra manerea, agur, agur. Ezkerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaune lagun etzi elkar ikusten dugu. Arratzalde eta gabon bat izan dezazuela.